Gerra amaitute, gerra amaitu artien egon zineena. Ba, ongi ginen. Aldeko Aldeko rotakuek, eke ben ugoko labrantzie, eke ben birran. Da gutorri jeako, euen ere bizan eraile, danak eite. Da, ibergaraikuek, ara ezin karrizta ondizek, baina gurien, guaz ondo portozien. Ondo portozien. Arek behi bat beboskuen. Ibergaikuek. Ibergaikuek. Bueltan torri genien, Buelta entorro zinen. klar, behi bat aztorri genien. Ja. Da guk hiru behi egute gehiu zen. Baina gero, arek ibergaraikuek beboskuen behi bat. Azio. Dar, Arrazolan ez zegoen asko zik geltzu, Oso gutxi, Gure osokuek, goikanekuek, goikazpekuek, ez. Aldeko rotakuek. Arek geltzu ziren, porque familiz joki behar ordu txik. Detxuri ba, orduen epeziko zaben, urten etxetik. Eta arek labra huen ugoko bazarratzea. Terrenoek. Da, ibergareko epea, pakarrizta dut ziren, eta gure aitea egotzen behi bat. Eta etzi esnan topatu zenuen bera, osorik. Bai. Eta barruen esan falta ezer... Ez. Haneu ezen erropak, militaren erropak. Hemen. Hemen bai, hemen etxit, zabaitzet. Kamaran, zate ben. Zabaitzet. Bai, zabaiz. Noren erropak, gudarizena, milizianenak... Bai. Osea, hemen gordeko ziren, suposatzen da hori. Gero, arek errekistan torzi eretxiek, gentiek torzan, eurek Franko nahi zeo. Da, arek ikusi bezenien, arek entrega bizien, elorzon, kuartelien. Da, nik etorren nintzen, kuartelet erropak ekarten, arek milizianuen erropak ekarten, elorzona.